Kaixo eta ongitorri guztioi datuetatik tiraka saioaren atal berri batera ikasturte honetan behintzat, azkena izango den atalera. Urte sasio honetan nabaria izan ohi da opor usaina eta seguruzuetako asko dagoeneko bidaiatzeko maleta prestatzen ere ibiliko zaretela. Gaurko honetan hain zuzen ere bidaiatzeaz turismoa egiteaz hitz egingo dizuegu. Hobeto esan da, turismoa turistak jasotzeaz. Gipuzkoako eta Debagoieneko datuak izango ditugu izpide datozen minutotan, izpide eta aztergai ere bai, eta hasteko eta behin datu bat izan ere 2025ko lehenengo 5 hilabeteetan, urtarrietik maiatzera, iazko epe berean baino 29,7% pertsona gehiagok hartu zuten ostatu Debagoieneko nekazal turismo, hotel eta aparta hoteletan. Uste duzu Euskal Herria, Gipuzkoa, toki ona dela turistentzako? Bai. Pues ya lo creo que sí. Muy bien, además, muy bueno. Noski baietz, oso ona gainera, kostaldea eta hori guztia. Eta gauzak ikusi nahi dituenak barrualdean ere badaude. Oñati eta Bergara artean monumentu asko ditu ikusteko. Segun ze turismo nahi duzun itxia, egisa da baietz, ze azkenian daukazu pixka danetik, ez? Playa nahi duten entzako, daukazu kostaldia, eta gero bai, agroturismoak eta bai, oin bastante fama hartu dute, eta horrek itxen dau, izadialeku hon bat. Nik uste baietz, toki oso politxak dare hemen. Netako Euskal mailan bai, Gipuzko horrena da, netako. Bai, uste dut baietz, zona hau inguruan eta ez da bestia be bai. Bai, batez be kostaldia eta bai, gero ja barrualdia eta, ez da etorren jende asko, nik uste kostaldera gehiago, bai, oso politxa. Murgildu gaitezen orain, gaurko lehenengo datuetan. 2024an emaitza historikoak lortu zituen turismoak Gipuzkoan. 1.720.000 lagun baino gehiago hartu zituzten lurraldeko hotel, nekazal turismo eta aparta hotelek. 2023an baino 5,2 gehiago. Orain arteko kopuru handiena da hori. Debagoienera etorritan gorakada nabarmenagoa izan zen iaz. Hala 58.207 turista hartu zituzten bailarako establezimenduek, aurreko urtean baino 13,1 gehiago. Eta nondik etorri ziren Debagoienera? 7.000 pasatxo Madriletik, 6.000 inguru Euskaditik, 5.100 inguru Kataluniatik, ia 4.000 Frantziatik eta 1.200 inguru Alemaniatik. Hori etxek izan ziren jatorri nagusiak. Gipuzkoako Foru Aldundiko turismo zuzendari Libe Otegi izango dugu gaurko saioan bidelagun datuen analisia egiteko eta lehenengo eta behin iazko datuen balorazioa eskatu diogu. Gipuzkoak iaz 2024ean maximo historikoak izan zituen, 1,3 milioi bisitari baino gehiago etorri ziren gurera. Eta iaz eta azken urteetan, azkeneko hamarkadan, atzera botatzen badugu begia, eta azkeneko hamarkadan, 80-75 igo dira bisitarien sarrera Gipuzkoan. Honek alde batetik oso notiziona da, esan nahi du Gipuzkoa oso polita dela eta oso erakargarriak garela turistentzat, bai nazioartean eta bai estatu mailan. Gure balorazioa noski oso ona da. Azkenen turismoa beti izan behar dugu kontutan, sektore ekonomiko bat dela, sektoreari berari gustatzen zaion bezala esatea, industria ekonomiko bada. Gaur egun Gipuzkoa 8,4, barne produktu gordinaren 8,4 suposatzen du turismoak Gipuzkoan, metalak baino gehiago, eta beraz, balorazioa ona da. Kontua da, egin behar diala, antizipatu egin behar garela, turismoak eduki ditzazkeen impacto ez hain onak minimizatu egin behar ditugu, eta impactu onak maksimizatu. Eta horretarako bai egon behar gara instituzioak, sektoreak, herritarrak, denak adi, bilakaera, sektore ekonomikoren bilakaerara, eta behar diren neurri preventiboak eta antizipazio politikak ezarri. Datuetan ikusi dugu iaz 13,1 turista gehiago jaso genituela Debagoienean. Baina Bergaran esaterako, nabaritu dute herrian turista gehiago da bilela? Bai, kanpotarrak eta ikusten dira, Bergaran adibidez, etortzen dira, insersokoan ikuste dute, azkenen urtetan, jende gehiago etortzen ari da.
O sea, como antes, más o menos como estaba. Gutxi gora bera lehen bezala. Zerbait badago, baina ez asko. No, el mismo. Ez, berdina. Igual, zetxe joan zuen urtean abuztuan hemen egon nintzen, eta genden, ni nire mutila eta gero turistak. Eta egisa da erraruen jatela, egotia bergaran kanpoko hainbeste jende. Igual, hiriburutan baina hemen herrixetan eta hola ez asko. Ni uste du baiet, bai. Kulturatu naiz, ibiltze jende pila bat kanpokoa. Bai, azken urteetan, bai. Batez be, barrukaldian eta igartzen da bai, batez be, udaldian ez hainbeste, bai, negualdian eta bai. Goiena pila bat gauza. Hau da, kultura, natura, pila bat gauza. Hor daukazu Arantzazu, hor daukazu Urbia, hor daukazu Oñatiko Unibertsitatea, hemen laboratoriuna, oso interesgarria dela, eta mesedez etorriz. Eta hori ez, mendi bilaldiak, Leintz Gatzaga museoa dago, Arrasaten ere orain dabiltza egiten 373 ez, Arrasate ezagutu, Eskoriatzan ere badago beste museoa, Elgetan ere mendi bueltak eta Intxortako gaina, eta gauza asko daude. Nada, no solo. Ezertxo ere ez. Kulturalki uste dut indarra asko daukagula historiakin eta arkitektura aldetik eta. Hemengoak Bergaran laboratoriun, gure lisean, Oñati aldian, gauza pila bat, mendian, ez dakit. Debagoiena, dauka kultura, ez, batez be, oin jaiak eta datozela, San Juanak hemen inguruan, eta jai desberdinak eta mendia, eta kirola, eta batez be hori. Iazko datuak bakarrik ez, 2025ko lehenengo 5 hilabetetako urtarriletik maiatzerako datuak ere baditugu, eta esan behar da, bai Gipuzkoan eta baita Debagoienean ere, epe horretan iaz baino datu hobeak lortu zirela, turistak gehiago, etorri zela, baina oso tamaina ezberdinean. Izan ere, Gipuzkoan ia 646.000 turista izan dira dagoeneko aurten 2025 honetan, 2024an baino, 0,7 gehiago. Debagoienean baina, igoera ia 130koa izan da, 129,7koa, zehatzago esateko, ia 19.500 turistarekin. Eta bisitariek establezimenduetan egindako egonaldiak zertxobait luzeagoak izan dira Debagoienaren kasuan. Gipuzkoan bataz besteko egonaldia 2,01koa izan da, Debagoienean aldiz, 2,17koa. Eta aurtengo lehenengo 5 hilabetetako datuak ikusita 2025an lurralde mailan dituzten aurreikuspenen inguruan ere galdetu diogu Libe Otegiri. Konparatuta iaz 2024 maximo historikoak lortu ziren Gipuzkoan, eta aurten 2025an konparatzen badugu urtarriletik maiatzera, aurten iazko urtarriletik maiatzera, datuak berdinak dira. Zan ere, ez goaz, ez dugu superatuko, ez gara segurunik iritsiko datu horietara. Azkenean ulertu behar daude bai, pandemia bat eukitzen dula orain dela 4 urte, eta pandemiaren ondoren badirudi egon dela mundu mailan tendentzia bat naturarekin erlazionatutako turismora, hain saturatuta ez dauden destinoak bilatzeko tendentzia bat areagotu da, eta pandemiaren ondoren Gipuzkoara datozen bisitariak izugarrizko gorakada egin dute. Orduan, pandemiaren ondoren lehen 2 urteak edo, asko egin zuen gora turismoak, baina egia da aurten lehengo 5 hilabetetan ikusi dana da mantentzen ari dela iazko datuak. Beraz, aurreikusten dugu eta kontrastatu dugu sektoreko bai hotelekin eta alojamendu ruralekin, eta erreserben aldetik eta iazko oso datu antzekoak dauzkagu. Esan behar da baina Gipuzkoako lurraldean turisten kopurua ez dela modu parekatuan sakabanatzen. Bakarrik hoteletako datuei erreparatuta adibidez, 2024an lurraldeko hoteletan ostatu hartu zutenen 65,5ek hiriburuko establezimenduen alde egin zuen.
18,4 kostaldeko hoteletan hartu zuen ostatu. Eta Gipuzkoa barrualdean, hau da, Debagoiena, Tolosaldea edo Goierri bezalako eskualdeak hartzen dituen eremuan, 8,2. Fluxu turistikoak lurralde guztian zehar bideratu behar dira. Bakoitzak daukan kapazitateara egokituta beti ere. Azkenen ere lurraldean dauden oheak. Orduan, eta bilatzen den lasaitasuna. Beti irizpideak argi edukita, bai daukagu noski erronka nagusi bat lurralde oreka bilatzen. Eta hor, adibidez, bai daukagu ardatz nagusi bat mugikortasunean, mugikortasun jasangarria, eta bai sustatu nahi dugu asko, eta Donosti turismorekin elkarlana bide batez ere bai. Azkenen gui daukagun eskaintza barnek aldean, hiriburutik aldeara ekartzeko, eta flujua pixkat orekatuko izan da. Debagoiena, gauza asko dauza eskaintzeko, eta gainea gure ikuspuntutik oso ondo ari da lanean turismoaren hildoan. Aidalako lortzen batetikan, datuak oso onak dira, berrezen ebilinaz bidatzen datuak Debagoienekoak, eta iaz 14 bisitari gehiago etorri ziren aurreko urtean baino, datuak oso onak dira Debagoienan. Eta gaina bai barnekaldean bai egon da tendentzia bat historikoki lan turismoarekin erlazionatutako jarduerak, ez? Enpresa asko daude, industria enpresa asko daude, eta bai hotelak, bai beti izan du dira bileretara o lanerateko zen pertsonekin. Guain, azkenen pandemiaren ondoren ere bai, azkenen bilerak eta online gehiago egiten dira, eta bai aida orekatzen, bai aida jeisten pixka bat lanarekin erlazionatutako gaualdi horiek, eta bai ari dira egotzen aisialdiarekin erlazionatutako gaualdiak. Eta hori zerbait egatetik da, gauza asko dauzkalako eskaintzeko, eskaintza turistikoa zoragarria daukalako, Debagoienak, naturarekin erlazionatuta, hor hartzaren ibilbidea, turismo familiarra, turismo jasangarria, turismo lasaia, guain asko debaiten ditzen dugu turismo silber esaten duguna, pixka turismo oporrak ez dituzten nahiek, urte guztian etorri daitezkenak, horiek bai desestazionalizatzen dute ez, eta beraiekin oso egokituta dagoen, lorrokatuta dagoen eskaintza badauka Debagoienak. Libe Otegik aurretik aipatu duen moduan turismoa sektore ekonomikoa da, eta berehala ikusiko dugu zer nolako pisua duen gainera. 2023an adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan 6.000 milioi euro baino gehiago utzi zituen turismoak. Eta esan behar da, Gipuzkoan duela pisu handiena. Hala erkidegoko barne produktu gordinaren 6,6 suposatzen du turismoak. Araban eta Bizkaian, 5,7 pisua du, baina Gipuzkoan 8,4. Hori ikusita, indartzen jarraitu beharreko sektorea da turismoarena eta masifikazioa zein puntura arte da arazo? Indartu arriskuak badauka, azkenean hori ez, pisu turistikoak badira, ez dira jendearentzako pisuak egoten, eta hizkuntzarekiko ere hori ez, azkenean dana da polita, baina gaztelaniara bideratuta dago dana, ez? Jende asko ez da enteratzen hemen beste hizkuntza badagoela, ez? Eta orduan ona da, baina bere egoki, arazoa da non dan egoki, oso zaila da. Turismoa baldin badago izan behar da jasangarrixa. Azkenian jendia etortzen dena kanpotik bai jakitzean ora datorren eta ingurabe bai zaintzia. Ez dakit, azkenian turismoa ondo etortzen da bertako lokalen eta onerako eta azkenian dirua ekartzen dau. Baina kalteak bai dauzkase turistek zabor asko botatzen dugu eta beste hainbat gauza bai, ez dakit. Bai, indartu beharreko aldea da, alde honak, azkenean hemen dirua talagatzen dabe, eta alde txarra igual jende gehiagi askotan ez, udan, ondartzeta eta juterakoan eta jende gehiagi, baina bestela alde honak, bai. Guk esaten dugu beti ez dugula uste destino masifikatu bat garenik eta datuak hor daude. Baina bai agian momentu puntual batzuetan eta leku konkretu batzuetan pilak eta batzuk ematen dira. Bai ere bai izaten da asko
dena atxakatzen zaiola turismoari. Hor oso garrantzitsua da bai, pedagogia pixka bat egitea, ezberdintzea, kanpotik datozen turistak, txangolariak egun pasa datoztenak, gu Gipuzkoarra mugitzen garenak alde batetik bestera, eta udara egualdi hona daunen, debai denak nahi deunak osako ondartzetara joan. Orduan, gero ekitaldi asko dege bai ospatzen dira, asko ez daukate zer ikusia turismoarekin, baina bai daukagu joera handia kalean ospatzeko ekitaldiak. Eta orduan, hor nasten dira gauza asko, momentu batzutan igual, espazio publikoa saturatzen dutenak. Eta orduan bai hor, denak guztion artean, ez ja turismo sektorean bakarrik, baizik eta beste segmentu batzutan ere bai, igual denen artean begiratu beharreko gauza dauzkagu. Jarri dezagun arreta orain, lo egiteko aukera ematen duten Debagoieneko establezimenduetan. Guztira ostatu hartzeko 33 toki daude Bailaran, gehien Oñatin 11 denera. Arrasaten 7 daude, Eskoriatzen eta Bergaran 3, Aramaion, Aretxabaletan, Elgetan eta Leintz Gatzagan 2, eta Antzuolan bakarra. Eta Bailaran ditugun ostatuetan ia 1000 lagunendako lekua dago. Kasu honetan ere, Oñati da kopuru handiena duena 421 plazarekin. Eta deigarri izan daiteke bigarren postuan dagoen herria, Eskoriatza delako, 177 plazarekin. Eta hain zuzen ere, Oñatin dagoen hotel batera joan da Goiatz Arana, urte sasoi hau nola bizi duten jakitera. Oñatiko etxe handi butik hotelera. Xegun, Altolagirre, kaixo? Kaixo. Beno, nola daukazue momentu honetan hotela? Beteta zenbat jende dago? Gaur beteta dago, bai. Beteta diogunean, zenbat jendez ari gara hizketan? Beteta diogunean, begira, garai autokatzen da pixka bat balantza garaie. Hau da, oraindik langile jendea badago, horrek esan nahi du gela batzutan pertsona bakarra daula, eta gero ja turismoa gehitzen hasita dau, eta horrek esan nahi du gereste gela batzutan 2 lagun darela. Ointxe momentun hotelan okerrezpanago dare 34 pertsona. Eta gelak dituzue? 21. Eta nola datoz? Datozen aste eta hilabeteak, abuztua eta iraila batez ere? Behin uztailan hasieratik ja betetzen hasten da, pixka bai, garai indartsunak esan dezagun izango lieke, uztailak 15-etik abuztuak 20-ra hola hori izaten da marabuntea, bai. Tira, eta zein da zuen erabatorren turistaren profila? Begira, dago jende asko, bai, atxeden gisa bidean, Espainiko hegoaldera bidean, edo Portugalerako bidean, pixkat atxeden puntu bezala esan dezagun, ez? Batzuk etortzen diegun bateako, beste batzuk 2 gaueako. Hori, kanpotarren, hau da, Europa, pixkat estrangerotik datozenak esan dezagun, bale? Gero, egonaldi luzeagoak egiten dituzte Espainialdetik datozenak. Hegoaldetik, Katalunia, Andaluzia, Madrid, horiek luzeagoak egiten dituzte. Bestek, printzipioz egiten dituzte 1, 2, 3, baina hola izatea gutxora bera. Eta Espainiatik datorren turista horren kasuan, egonaldi luzeagoa egitera datorren horren kasuan, zein izaten da plana? Debagoiena da helburua, ala debagoiena da inguruetara mugitzeko kanpamentu basea nolabait esatearren? Bai, pixka bat bada, Euskal Herria txiki egiten zaie, txiki egiten zaie, ez daukie Madrildik datorren bat tentzat, adibidez, Oñatin egon eta Atxalde pasa Bilbora jutea, Madril barrun moitzea da, beraientzat. Orduan, hortik abiatuta, bai da egie hartzen dutela Oñati pixka kanpamento base modun esan dezagun, baina ez dute iesitzen oso kanpoaldea, bai juten dira Donostira o Bilbora, baina Arantzazu ikusi gabe ez die gelditzen, Oñati bisitatu gabe ere ez die gelditzen, edo Arrasatea, edo ikusten dute. Ze asko deitzen dira bidez hemengo berdetasunak. Oso berde diferentea omen daukego. Guri, harritzen bagaiture,
ala da, ezta? Eta batez ere, zer nolako informazioa eskatzen dizuete? Batez ere eskatzen dute mendi irteratako gomendiok, ibiltzea noa joan daitezken, gero bai galdetzen dute azoken ingurun, bai, produktuen ingurun, nun egon daiteken gazta saldu dezaketen azoka bat. Azokak bertako produktuak nahi dituztelako. Bai, esaten dute, no quiero un mercadillo de calzoncillos y bragas, esaten dute. Nahi dut azoka bat, eta esaten dut, gaur egun hemen kalzonzillok eta baserriko gien astuta oten die. Kasi. Baina, bai, eta alakotan tokatzen bada, ordizi aldea bialtzen diet, dauken kutsugatik edo zapatutan oinatiko azokara, eta gauza horiek, bai. Eta Baiara, zerbitzu ikuspegi batetik prestatuta dago, ala bada berrikusi beharreko gaietako bat? Bada berrikusi beharreko gauza bat. Bada berrikusi, nik ulertzen dut eta ez toke konponbide errexik. Oñati adibidez, abuztun erdiko 2 astetan itxita doten da. Eta gau, zu guai hemen turismoa, ez da izesari erosi deu turismoan Oñati dala munduko zea, baina gero abuztu erdialen hemen kokatzen den pertsona batek arazoak ditu. Quiero llevarle algo de regalo a mi hijo, nun erosi dezaket zerbait. Baitu, arantzazen baukezu turismo denda bat, bulego bat, eta han igual horkitu dezakezu zerbait, baina, hola, gauzatxoiek, ez da errexa, klaro, azkenen, zein da bestela garai honena denda bat izteko, herrian jende gutxien dagoen une hori, eta hori izango da abuztu herrialdea. Segun, heltzen dira, ona eta egiten diezue harrera. Nolako izaten da bisitariarekin izaten duzuen lehenengo hartu eman hori eta zenbateraino da garrantzitsua? Niretzat ezinbestekoa da. Baina ezinbestekoa da eta zuk asmo batzu dauzkezu, ez datorren nahi dezu, jator portatu, erakutsi, etorri direla, beraien gela daukie, baina hotela osoa dela beraiena, edo zertarako gaudela, hori guztia. Baina azkenen 2 parte dira, askotan etortzen dianea, loitea eta kitxo, eta ez daukie zugandik ez du zer gehiago espero, eta orduan hor bai gelditzen da, zu hortan ni hemen. Beste batzukin harremana hundi esnatzeakon jekitzen, gaur ze plan daukezue, bitu, gauta hau inbehar dugu, ze irutzen zaizu, eta nik kasi kostaldea herri horta jun beharren, hau politxagoa dezue. Hauxe da, logeletako bat, luxuzko logela. Bai, hau da junior sui deitzen diogu, holako badauzkagu 2, gero badauzkagu beste 2, honek, pixkate honen azpian daudenak, izango liekela deluxak, izango liekela berdinak, baino ontzirik gabe. Eta gero ja superiorrak, gero badauzkagu urrengoak estandarrak, eta gero beste batzuk txikiagoak, individualak. Denetari daukazu hortaz hori da, apur bat. Aukeran. Eta lotara bat horrenak otorduak bertan egiten ditu, mantenu osoa, erdia, zer da gehien eskatzen dena? Gertatzen dena da turista, bisitariak egiten dutena izaten da jeiki, gozaldu, pixka bat egon eta alde egiten dute. Orduan, gaualde arte askotan ez gehienetan ez dira itzultzen. Eta askotan Donostira baldin badoaz 4, 3, 6, 5, 7 pintxo janditu eta ez asko jateko igual zerbait pikau eta hola. Orduan, bai otorduk ite dituzte, afari legea esan dezagun. Bazkaldu hemen oso jende gutxi gelditzen da. Jende gehienak hanka egiten du egunen zehar eta gero bueltatzen da bai. Azken urteetan ikusi duzuen nolabaiteko bilakaerarik izan turismoan, izan turistetan? Gaur egun bai ikusten da jendeke irizpidek dauzkela asko. Hotel kontue oso mastekatuta ekartzen dula, orduan ezagutzen du hemen, badaki zer eskatu behar dion hotel bati. Eta pisu turistikoek, alokairuan ematen diren logelek eta alakoek egiten dizuete kompetentziarik? Hemen inguru hontan ez dut uste. Bai esango nuke, kontran, bai gehala hiriburura joan nahi don
baino ezin don horrentzat alternatiba dela Gipuzkoa barnealdea. Eta barrukaldea eta kostaldea. Bai. Kostaldeak jarraitzen du eramaten gehiago beti ere, ala gero eta errezago da barrualdera ere jendea erakartzea. Nik uste baietz. Nik uste gero ez da errezago dela barrualdea jendea erakartzea. Eta oantxe esan duguna, kostaldea hortxe daula. Egunero hondartzara juteko asmoz ez datoz Euskal Herrira. Egunero hondartza joan nahi duena, Andaluzia aldea o Katalunia aldea jongo die. Honea datorrena ez dator hondartza bila. Hondartza aukera badau, probestuko dute, baino bestela ez dator hondartza bila. Haizu eta bitxikeria bat ere jakin dugu, duela zain beste, Espainiako influencer ezagun bat, Marta Pombo, izan da zuenean, Luis Tamayoa, haren senarra, eta haren gurasoak duela 50 urte, Arantzazun ezkondu ziren, ama arrasatiarra eida izatez, eta urrezko eztaiak ospatzeko, etxea handia aukeratu dute. Eta duela gutxi, Luis Tamayoak Instagramen ipinitako post batek 94.000 atsegite. Alakoek zenbateraino laguntzen dizuete publizitatea egiten, zuen etxe hau ezagutzera ematen, egarri da? Jakin, ez dakit, inor ez dator txartelakin ni bideo hori ikusi, ez dator inor esaten, baina aukiko du, ez dakit, pentsate, inorrek, ez dakit, baina nik neuk enuke planik egingo, ez dakit inor hautsa jundalako, nire hautsa jungo nahi. Beste kontu da, ni hautsa jun naiz, eta nola dakidan ura ane ontzala, jakean naun, igual, tokaudeik eurakon bat. Berdine pasau zitzaigun, Espainiko selekzioko entrenadorearekin, Luis de la Fuente, hori de repente etorri zan, sartu zan, nik ezautu, baina nintzen atrebitu ez esan, eta jakizu. Eta gero tabernan, beste tabernako die, ditxaratxero gok, eta esan zien, oseke arkaztik sinatuz, eta hola, eta gauzaiek tarteka beste batzuk ere izan dira, eta bai. Tira, mila esker. Zuei. Hotel baten ikusi berri dugu Goiatzarana eta gaurko datuak ere, hoteletan, aparta hoteletan eta nekazal turismoetan batutako datuak dira. Baina azken aldian asko ari gara hitz egiten edo asko ari gara entzuten behintzat, etxe bizitza edo pisu turistikoen inguruan. Eta horiei buruz ere galdetu gure izan dugu, bai kalean eta baita Aldundian ere. Eta zer iritzi duzu apartamentu turistikoen inguruan, onartuko zenuke zu bizizaren eraikinean horrelakorik? Nik suertea daukat eta ena bizi eraikin batean, baina alboan jartzen badute. Saia da, azkenean ni ere apartamentu turistikoetara juten naiz, hemendik kanpora juten naizenean, ez? Orduan, arau batzuk jarraitzen badia, baina beti kontrolatuta. Hau da, ezin dena da, jendeak herrian ezin badu alokairua hartu, ezin da apartamentu turistikorik jarri. No. Ez litzaiake gustatuko. Sí, por supuesto. Algunos sí. Bai, noski, ez guztiak, baina batzuk bai. Uste dut ezetz, etxi pixkatxo bat junda de madre hori dana, eta bai bultzatuko nebala, leku tradizionala batzutara jotzia, hotelak, agroturismoak eta olakuak. Depende ze eraikuntza bai dare ondo apartamentu turistikoentzako, baina bertan jentea bizi bada hobeto ez egotea turistak. Ez, niri ez zaio gustatzen hori. Ni dauka bigarren bizitza Kantabrian, eta hori ez zaio gustatzen, hori apartamento turistiko hori. Nik ez. Baina, hemen inguruan, apartamentuak eta azkenean ondoari, baina hotelak, jendeak nahi zeusetan da igual hotelak, ez? Nahi dauko zulako eta aprobetxatzeko gauzak eta. Gutxi gora bera erabiltzen den datu bat da 2000 etxe bizitza turistiko daudela Gipuzkoan. Hor, konparatu behar da beti etxe bizitza kopuru osoarekin. 2000 etxe bizitza turistikoi suposatzen dute Gipuzkoako etxe bizitza guztien 0,7-0,8. Eta Bartzelonan eta, datu hori da, portzentaia hori da askoz ere handiagoa. Donostin adibidez, Donostin, Zarautzen eta Hondarribin dago etxe bizitza turistikoen 80%.
Beraz, aipatzen ari garena momentu guztietan, gune zehatz batzuetan eta une zehatz batzuetan percepzioa dagoela pilatzen ari dela, etxebizitza turistikoen 80%, 3 lekutan dago. Gipuzkoako Foru Aldunditikan elkarlana daukagu apartamentu turistikoen elkartearekin, egin behar dana da beste establezimentu, beste alojamendu guztiak bezala regulatu, eta regulatuta egon. Gipuzkoan izan gara lehenak apartamentu turistikoen konbenioak direla berdinak hoteletakoak. Arazoa zein da, apartamentu ilegalak. Apartamentu ilegalak, oidia ezin dituzunak kontrolatu, oidia ezin dituzunak neurtu, eta oidiak askotan ekartzen dutenak turismo bat ezin dezuna kontrolatu. Horregatik gure bai plan estrategikoan daukagu jasota asko sustatu behar dela turismo agentziakin bideratutako turismoa. Oik beti ongo dira establezimendu ofizial eta legalizatuta dauden establezimenduta. Onaino, esan bezala ikasturte honetako datuetatik tiraka saioaren azken atala. Turistak gaur izpide momenturen baten edo bestean denok edo gehienok izan garena eta aurten ere asko alaxe izango gara. Kanpora goazenean izan dezagun, kanpotik gurera datozenek izatea gustatzen zaigun jarrera berdina. Ondo pasaporrak eta hurrengora arte.